Kaixo eta ongi etorri saio berri batera. Gaurkoan Jon Erroerekin egongo gara, Mendigorriako alkatea. Mendigorriako aurrekontu banaketari buruz hitz egiten eta haien metodologiari buruz hitz egiten. Baina lehenengo goazen gaurko efemerideak ikustera. Gaurko egun batean, baina 1983ko uztailaren 3an, Pragan Franz Kafka idazlea jaio zen. Bere obra existentzialismoaren lan garrantzitsutzat jo da, eta hainbat autorek joera anarkistak antzeman izan dituzte. Urte batzuk geroago, 1986ko uztailaren 3an, Donostiako Antigua auzoan ultraeskuinaren atentatu eta mehatxatuen aurkako manifestazio jendetsua egin zuten. Aurreko hilabeteetan ohikoak bilatu ziren inkontrolatuen atentatu eta erasoak. Makina bat saltoki eraso zituzten. Urte batzuk beranduago, 1982ko urtean, furgoneta barruan atxilotu zituzten 4 etakideri tiro egin zien metraietaz Guardia Zibilak. Madriletik Soria eta Langraizko espetxetara bidean, ibilgailuaren gurpietako bat lehertu zenean, Guardia Zibiletako bat ikaratu eta atxilotuak hiltzen saiatu zen metraietaz tiroka. Eta bukatzeko duela 15 urte, istilu larriak izan ziren Italiako AHT-aren aurkako manifestazio batean, Chiomonte inguruan. Notab mugimenduak 60.000 lagun bildu zituen Susako harana zeharkatu asmo duen proiektuaren aurka. Goazen aste honetako agenda ikustera. Ostiralean, Ormolu Galerian, Francesca Poza eta Tatiana Blankeren fragmento ibinkulo erakusketa amaituko da. Igandean, Bereaingo futbol zelaian San Fermin Rugby Sevens txapelketa izango da. Eta bukatzeko, egun berean, Deep Purple taldeak Nafarroarenan kontzertua eskainiko du arratsaldeko 8:30. Orain, goazen egunkarietako azalak ikustera. Diario de Noticiasekin hasiko gara, egunkariaren lerroburu nagusiak horrela dio. Nafarroak enplegu errekorra haustu du, 300.000 kotitzaile inguru erregularizazioaren ondoren. Bean, berri bat. Industria eta ostalaritza, ekainera arte afiliazio gehien erregistratu diren lekuak. 14.000 pertsona eskatu dute beren egoera erregularizatzea foru komunitatean. Marbella Moreno, Kolonbiakoa, horrela dio. ENIek itxaropena eman dit Nafarroan erizain izateko. Eskuinean zutabeka horrela diote lerroburu hauek. Adife, Kanpanasalatik Marba geltokirainoko abiadura handiko trenbidearen zatia lizitatu du. Jarraian, Laboral Kutxak Abadra oinarren handikuntza aurre ikusi zuen 2005ean. Ondoren, San Ferminen gogoak estatuari erantzunkizuna eskatzen dio egia eragozteko. Bean, zuzeneko musika The White Horse itzuliko da gaur gauean Bisaiakekin eta bukatzeko Oiarzabal eta Pedro Porroren golei esker taldeak Austria garaitu zuen. Diario de Navarraren lerroburu nagusiak horrela dio. Guardia Zibileko zuzendaria bere agenteen aurka konspiratzeagatik akusatu dute. Gobernuak Mercedes González bere elkarguan mantentzen du salaketa izan arren. Berago, lerroburuak horrela dio. Ia 15.000 etorkinen erregularizazio eskaera Nafarroan. Eta jarraian, Gonzalo Gortazar inbertsioa erakartzeko egonkortasuna behar da esan du. Pedro Porro, Mark Kukureia eta Alex Baenarekin batera atzo Austriaren aurkako bigarren gola ospatzen. Selekzioa Austria garaitu du munduko kopa sentsazio honekin Oiarzabalen bigarren eta Porroen golekin. Azalaren goiko aldean egunkariak 3 berri nabarmendu ditu. Aita eta semeak bizitzak salbatu dituzte Venezuelan. Jarraian, ospitalean egun bat. 627 euroko kostua. Eta bukatzeko Tudelano laguntza udal irregular. Gara egunkariaren lerroburu nagusiak horrela dio. EHUko kampusetan erantzun irmoa epaileen esku hartzeari goian. Eskuinaldean lerroburuak horrela dio. Hilabete bat baino gehiago iruzkin ultra ikertzen. Bean,
Ertzaintzaren barne arazoetako unitate hilabetetik gora darama sareetan zabaldutako iruzkin bat ikertzen. Itxuraz, ertzain batek iruzkin ultra. Jarraian, Parisko auzitegia Josu Urrutikoetxearen absoluzioak Espainiako estatuari estraditatzeko atea irekitzen du. Eta bukatzeko hainbat lerroburu. Hasteko, San Ferminak San Fermin beroa nabaria da hego dagoeneko kaleetan eta termometran. 28-29 eta alboan, labek istripu larrienak auzitegira eramango ditu. Eta bukatzeko Euskal Herria irratia. Azken urteetan sute kanpainak aurreratu egin dira, eta beroak ezetasun basuak landareri pilaketak arriskuak handia dituzte. Aitor Anduezazu hitzailea, guarda sola saioan izan da eta suteen bilakaeraz, prebentzioaz eta basoen kudeaketaren garrantziaz hitz egin du. Eskuinaldean, eraso sexista eta sexualik gabeko Sanferminak erdiestera aldera. Iruñeko udalak kunek seguruen sarea zabaltzen jarraitu du aurten. 23 lokal eta jaiguneak egin dute bat protokoloarekin. Bukatzeko, baztanen mutil dantza berdinzaleak erdiesteko sortuak ekimenak eskuratu du aurten Jaizkibel konpainiak eman dute Hondarribia berdintasun hiri saria. Ongi etorri Jon Erro, Mendigorriako alkatea. Eskerrik asko. Lehenengo gauza eskatuko dizute azaltzea zergatik zauden hemen, eta ze arazo ekarri zaitu hona, eta ze konponbidea egon da, ezta? Bueno, arazo edo ez nuke esango, baizik eta erronka bat da. Aurrekontu parte hartzaileak antolatzen ditugu Mendigorrian, duela 5-6 urte. Udalak bultzatutako ekimena da, eta herritarren artean diru kopuru bat zertan banatu erabakitzen da, ezta? Eta horretarako egiten dira eztabaida prozesu bat, 6-7 saio irauten duena, 2 ordutakoa gutxi gorabehera, eta orduan oso aberasgarria da, komunitate bezala, ezta? Eta ze talde parte hartzen dute aurrekontu banaketa horretan? Zeharlo edo? Urtero apuntatzen direnak. Hau da, izan daiteke edozein elkarte, daukana behar bat, edo izan daiteke elkartea izan gabe, interes komun bat duten persona talde bat, eta behar dute 10 lagunen babesa edo, ez? Elkarte izan gabe, horiek ere parte hartu dezakete. Eta orduan denetarik, antzerki taldea, edo kirol elkartea, edo pilotariak, edo zein. Eta aurten zeintzuk izan dira parte hartzaile horiek? Aurten parte hartu du kirol elkartea, Mendi futbol taldeak, parte hartu du Larrai antzerki taldeak, parte hartu du rock and rollariz deitzen diren, entsegu lokal bat erabiltzen duten musikariak. Bale. Aurten 3 horiek parte hartu dute. Eta guztiok Mendigorriakoak edo Mendigorriarako egiten den proiektuak? Bai, denak dira herrikoak eta herriari begirako proposamenak edo bekuntzak proposatzen dituztenak. Eta beraz, aipatu zu urtero zaudetela irekita jendearentzat, nahi duen jendea apuntatzeko, eta bar. Baina urtero jarraitzen zuen metodologia bera? Bai, hasi zen aurreko udala, hasi zen aurreko zera honekin, eta izan beharrean beste herri batzutan ikusi dugu aurrekontu parte hartzaileak direla proiektuak aurkeztu eta herritarrei bozka eman dezaten eskatu, eta hori ongi egon daiteke, baina
baina ez duzu hainbeste sustatzen parte hartzea. Hau da, hemen egin duguna da ANAME, dela bitartekaritza elkartea, Nafarroako bitartekaritza elkartearekin, haiek gidatzen dute dinamizazio prozesu bat, eta orduan proiektua aurkeztu duen edonork, aurkeztu duenak, parte hartu behar du prozesu horretan, eta hor, eztabaidatzen dute, ikusten dute zer daukan honetik edo zer txarretik proiektu bakoitzak, zer izan daiteke herri moduan aberasgarria denontzako, behartzen zaituzte ere ikustera bestearen beharra, egiten dira dinamika jolasak, eta horrek egiten du, eta dinamika horrek funtzionatzen du eta errepikatzen dugu. Eta beste ikuspuntu bat izatea, imaginatzen dut. Baina nahi dut galdetu, ea nork erabakitzen duen bukaerako erabakia. Taldean erabakitzen da, ailegatzen zarete akordio batera, ez da? Bai, hori da. Eta akordio hori zenbat denbora kostatzen da erabakitzea, badago finkatuta epe bat? Gutxi gora bera prestatzen da, izan daitezen, lehen esan bezala, 5 edo 6 saio, astean behin, hau da, hilabete terdiko iraupena duen prozesu bat. Eta, hasierako saioetan lortzen da alako konfiantza egotea, dinamikaen bitartez, hau eta beste. Eta erabaki horiek uzten dira azken aurreko saioetarako. Eta hor, iristen da kontsensu batera. Azkenean lortzen duzu, ikuste agian zurea ez dela hain garrantzitsua, edo ez duzula, edo agian eskatzen zenuen diruaren erdiarekin moldatzen zarela, eta besteak gehiago behar duela, horrelako zeratara iristen da. Adosten duzu pixka bat, norberaren beharrentzako behar den diru kantitatea, edo, ez da? Lehenik eta behin elkarte edo interesdun bakoitzak aurkezten du bere aurrekontua, zenbat behar duen. Eta adibidez aurten gertatu da, aurkeztu dute, antzerki taldeak behar ditu balako mikro batzuk eta soinu ekipo bat aktuazioetarako eta hori ez. Eta rock'n'rollero hauetako batek ikusi du aurrekontua eta esan du, kontxo, nik hau lortu dezaket askoz merkeago. Ezagutzen dut, ez dakit nor saltzen duela, ez dakit zer. Eta adibidez, hortik, izatetik 6.000 euro pasada 2.000 izatera, edo halako gauzak, ez? Orduan, denen asmoa behar du izan, denen interesa, denen onura. Bale, ulertzen ari naiz pixka bat zuen dinamika eta zuen helburua dela elkarlan hori eta elkar laguntzea, ez da? Bai. Karo, azkenean ez dugu planteatzen borroka bat bezala ea nork eramaten duen dirua, baizik eta hau hemen dago, baina egin behar da baldintza hauetan, ez? Eta, jendeak ikusten duela eta eskertzen duela hori, aukera hori ematea, parte hartzeko eta proposatzeko gauzak. Azkenean igual udalean gaudenoi gauza batzuk eskapatzen zaizkigu, baina norbaitek esaten du, guk behar dugu ezak ezer, orduan hor irekitzen duzu, begira da ere bai. Eta ez bakarrik, ez dakit, baina adibidez aipatuzu soinu tresnak edo soinu materiala, antzerkirako, baina agian aipatuzu musika talde hori ere erabili dezake edo... Hori da. Berez hori ere da gertatzen den zerbait, ezta? Badago behar bat antzerki taldeak daukana, direla alako mikroak eta ez dakit zer, baina ez da haientzako esklusiboki.
haiek izango dute lehentasuna erabiltzeko, ze haiek parte hartu dute prozesuan, proposatu dute hau eta beste, baina gero, edonork behar badu, egingo dio eskaera udalari, beste edozein eskenatoki bat bezala edo beste edozein gauza bezala, eta izango du aukera erabiltzeko. Eta adibidez, ez bakarrik eskatu duten horiek, baina adibidez, herriko batek eskatu dezake musika tresna hori edo musika material hori? Bai, eskatu dezake berez zerbait, denontzako zerbait bada, festa partikular bat egiteko bere etxean ez. Baina bere elkartearekin edo antolatu nahi badu zerbait kalean, inkluso lagun talde batek, antolatu behar dugu kontzertu bat plazan, festa bat antolatu nahi dugulako, zerbait irekia denontzako baldin bada, bai. Bai, karo, hori logikoa da eta herri batean eta edozein lekutan. Edozein lekutan, hori da. Imaginatzen dut, bai. Baina hiru taldeen beharrak handiagoak ziren. Imaginatzen dut aurkeztu diren taldeak bakoitzak behar handiak izan dituela. Bai, musika talde batek agian behar handiak ditu, antzerki taldeak eta futbol taldeak ere. Beraz, nahi dut ikusi hasieran aurre ikusten zenuten egoera halako ezain zaila izango zela. Bueno, zaila... Edo beti zaude irekita jakitera edo lan egitera edo zein arlotan edo egoeretan. Bueno, bai, hor gerta daitezke kasuistika asko eman daitezke, ezta? Kasu honetan gertatu da, esan dudan bezala, besteak hitz egin da, hau lortu dezakegu askoz merkeago hau eta beste, azkenean dirua soberan geratu da. Ez? Vale. Eta hori, nik uste dut, ez dela inoiz gertatu, lehenengo aldia da. Eta orduan, erabaki behar izan dute, soberan zegoen horrekin zer egin. Haiek ere? Haiek ere, bai. Vale. Bai, ze diru hori horretarako dago bideratuta. Erabaki zer egin honekin. Eta zuen nahiak, edo zuen beharrak asetuta baldin badaude, ikusi zer egin dezake egun, zer erabaki, denon onura... Vale. Hau da, erabakitzen badute, antzerki taldeak behar duela ez dakiz zer, eta erabakitzen badute, erabaki dute. Hala da. Baina, kasu honetan, erabaki dute futbol zelaiaren sarreran dagoen lur zati bat horrela asfaltatu gabe nahiko gaizki harriekin eta erabaki dute horra bideratzea eta txukuntzea kale zati bat, sarrera. Hori denontzako onura da. Ez da bakarrik futbol taldearena. Claro, bai. Azkenean kale zati bat da, igerilekuak ondoan daude, eta ongi iruditu zaigu. Bai, ez da, hori galdetu behar nuen, pozik zaudeten hartu duten erabakiarekin, eta hartu duten dinamikarekin gehien bat. Bai, pozik ze azkenean bestela udalak hori egingo luke momenturen batean, lehenago edo beranduago, eta azkenean, ongi ere, ze erabaki dute, herri ikuspegi batekin, ez bakoitzak norberari begira. Eta, aurrekotan gertatu denean, ez zuela ematen denontzako, ere gauza politak gertatu dira. Adibidez, badira elkarte batzuk, jaietan bingoa egiten dutenak, eta saltzen dutenak, eta horrekin, dirua ateratzen dute. Eta, orduan, naiz eta haiek elkarte egitakoren batek ez parte hartu aurrekontuen prozesu horretan, urte horretan, naiz eta ez parte hartu, azkenean elkar ezagutzen dugu, herri txikia da, eta orduan, ikusita falta zela zerbait denon beharrak asetzeko, elkarte horiek esan dute, aizue, guk bingoaren dirutik jarriko dugu hainbat, eta horrela jarriko dugu frontoian jarri zen sare bat pilotek aldez egiteko, gure herria oso aldapatxua da eta
Beste herriraino joaten da. Kanpineraino. Eta, bueno, pues, halako gauzekin, ezta? Eta haiek erabaki zuten, behin baino gehiagotan gertatu da, jartzea haienetik, pues, lortzeko denon beharrak asetzea. Halako gauzak ere gertatu dira. Orduan, oso polita da. Eta nola uste duzu, edo nola lortu duzue halako dinamikak eta halako elkartasun lanak egitea herri batean edo komunitatea? Bueno, ez dakit, sortu den zerbait da. Nik uste dut, Anamek egiten duen lana oso ona dela. 2 pertsona etortzen dira taldea dinamizatzera. Eta oso ongi egiten dute. Oso ongi lortzen dute, konfiantza giro hori sortzea, bestearen beharrak ikustea. Eta bueno, froga da 5 urte jarraian egin dugula prozesu hau. Berez, 10.000 euro bideratzen dira horretara. Hortik zati bat Anameri ordaindu behar zaio. Baina egia da gero, diru laguntzak daudela herritarren parte hartzea sustatzeko eta gero diru laguntzek gero hori jasotzen dugu berriz. Bai. Baina soberan dagoena, herriak erabakitzen du. Bale. Eta bueno. Eta Anameko laguntza, Aname esan duzu deitzen dela. Bai. Prozesu honetako zein momentutan sartzen da? Urtero sartu egin da laguntzeko, kudeatzeko edo erabakitzeko, edo ez? Bai, hasieratik, hasi zirenean gure kideek, aurreko udaleko kideek, hasiera eman ziotenean prozesu honi, alde batetik egon zen, hori ez, gure filosofian dagoela, udal politikaren erdigunean egon behar dela herritarren parte hartzea, hori hasteko. Baina baita ere, atera zirela diru laguntzak Nafar gobernuaren ez dakit zein nataletatik herritarren parte hartzea sustatzeko eta bar. Eta gero ezagutzen zutelako Aname, ze Anamek egiten du halako dinamizazio lana, halako bitartekaritza lana egiten du, baina arlo askotan. Egiten du Eliza eta bere abuso biktimen arteko bitartekaritza, egiten du sexu indarkeriaren artekoen bitartekaritza, egiten ditu jardunaldiak eta badatoz epaileak Bartzelonatik ez dakit nondik, duela gutxi egin zen, azaroan edo. Orduan, dira adituak honetan. Eta orduan, hasieratik kontatu zen haiekin, eta oso ongi doanez, jarraitzen dugu haiekin. Ongi legoke egotea herriko norbait gai halako dinamizazio prozesu bat eramateko eta ez influenziatzeko batengatik edo besterengatik, baina hori ez gara iritsi puntu horretara. Agian iritsiko gara, baina zaila da, baina oso ongi dago, ze Anamekoak ez dira herrikoak, kanpokan dira, baldin badatoz, eta denek errespetu berbera edo ez dakit. Noski. Orduan, bueno. Agian ikuspuntu objektibo bat izatea edo kanpoko ikuspuntu bat izatea onurak izaten ditu, ezta? Bai. Eta zein momentutan sartzen dira prozesu honetan, diru banatze prozesu honetan? Diru banatzea berez, parte hartzen dute, 5 edo 6 saio horiek lehenengotik azkenera han daude. Beraiek prestatzen dituzte saio horiek? Bai, hori da. Haiek prestatzen dituzte saio horiek eta haiek dinamizatzen dituzte. Eta, esan bezala, badoaz poliki-poliki jendeak azaltzen du bere proiektua, zergatik behar duen, zergatik futbol taldeak behar duen estali aterpetxo bat egin, hori guztia, badoaz saio desberdinetan zehar, ikusten bestearen beharrak, zer daukan honetik, zer daukan txarrektik, eta, gero haiek ere bideratzen dute, ikusita zenbakiak eta suertatu diren gauzak, ez? Haiek parte hartzen dute amaieraraino, baina haiek ez dute erabakitzen diruarekin zer egin. Bideratzen dute prozesua. Herritarrek azkenean ikusten dute, ongi iruditzen zait, honek eramatea, hauek eramatea ez dakit zer,
edo halako gauzak, ez? Esango genuke ematen dituztela tresnak eta ja zuek hartzen dituzue eta Hori da. zuela erabakia zuek. Hori da, erabaki hartzen dute, bertan parte hartzen duten herritarrek, elkarte edo norbanakoek ordezkatzen dituztenak proiektu horiek. Eta, jarraituko duzue halako teknika, teknika edo metodologia erabiltzen? Bai, funtzionatzen du, eta jendea kontent dago, eta gure bai. Eta herrian ze beste arloetan egiten dituzue halako dinamikak ere sustatzeko parte hartzea eta bar. Guretzako oinarrian dagoena da egiten ditugula batzorde irekiak. Hau da, ekonomia eta hirigintza batzordea, nekazaritza abeltzaintza batzordea eta kultur, kirol, hezkuntza jaiak batzordea, horiek irekiak dira, edonork parte har dezake. Eta horiek 6 astero elkartzen gara. Eta hortik erabakitzen da zer eraman osoko bilkurara, edo zer aurrera eraman edo zer ez. Eta hori irekia da. Edonork arau batzuk jarraituta parte har dezake. Eta hori, eta orduan, egunerokoan dago parte hartzea, edo sustatzea behintzat, gero batzuetan funtzionatzen du gehiago, garai batzuetan ez, agian jaietako jai batzordeak funtzionatzen du oso ongi, baina hirigintza jendeari ez zaio hainbeste interesatzen. Bueno, baina oinarrian, eguneroko oinarrian dago jendearen parte hartzea. Eta zuentzako alkate bezala edo udal bezala, zertan ze onurak izaten dituzue herria parte hartzea? Edo zer ikusten duzu edo nola lagundu dezake? Bueno, niretzako horrek laguntzen du benetan guztiontzako gobernatzen duzula. Ez bakarrik zurentzako edo zure ikuspegitik. Ze edonor etor badaiteke, horrek esan nahi du, edonor etorriko dela, eta edonor da interes desberdinak dutenak eta zurearen oso ikuspegi desberdina duenak. Eta orduan, ekartzen dituzten proposamenak edo zerak, esku zabalek hartzen dituzu, agian zuri ez zaizkizu bururatuko edo orduan hor dago gakoa niretzako. Zuk irekitzen duzunean, benetan ari zara denontzako gobernatzen. Esan aipatu duzu lehen kamara atzetik egon zarela joan zinela bizitzera duela 6 urte, Mendigorriara. 6 urte hauetan, nola ikusi duzu herritarren eta udalaren arteko harremana? Aldatu egin da, agian dinamika hauekin? Bueno, ni herrira joan nintzenean parte hartu nuen aurrekontu parte hartzaileetan, baina herritar gisa, pilotari gisa, frontoia konpontzea nahi genuelako eta bar. Eta bueno, zuk ikusten duzu, herritar bezala, udala prest dagoela, udalak oinarria jartzen duela denok parte hartzeko, eta hori errepikatzen joan da urteetan. Orduan, ikusten dut, jendeak ikusten duela oso begionez, herritarrek ikusten dute oso begionez prozesu hau, eta urtero aurkezten dira proiektuak, eta oso desberdinak, parte hartu du Elizak, parte hartu du antzerki taldeak, futbol taldeak, ez dakit nor, eta aurreskolak, herri guztiak parte hartu du. Eta orduan, ikusten da oso harreman, gure gora bereakin, noski beste leku guztietan bezala, ez? Baina honi dagokionez, ikusten da jendea gustora dagoela honekin. Eta aipatuzu hori jende edo elkarte asko parte hartu egin dutela urte hauetan. Badago urte berean parte hartzeko limite bat, edo urteak parte hartzeko limite bat?
Ez dago planteatuta alakorik. Printzipioz parte hartuzkero suposatzen dugu behar bat dagoela. Ezta? Baina, bueno, gero ere, askotan gertatzen da, demagun, guraso elkarteak ez dakiz zer behar duen, baina gero ez dira gai izan inork parte hartzeko asteran behin 2 orduko saio horietan, ez? Hori ere gertatu da. Baina ez da gertatu 3 urtez jarraian berbera orkestea. Zaila da ere, ez da gure jendarte honetan parte hartzea sustatu behar da, ez? Ez da bakarrik, ez dator bakarrik. Logikoa. Bai. Eta orduan ez da hori ez dago aurreikusia. Agian egunen batean pentsatu beharko dugu, baina. Eta zuk uste duzu dinamika honekin agian herritarrok konfiantza gehiago dutela udalarekin? Bai, nik uste dut baietz. Nik uste dut hori gertatzen dela. Eta bueno, ez dakit helburu bat den, baina bueno, lortzen da, ze zuk ikusten duzu udala kezkatuta dagoela herritarren arazoekin. Eta horrek nahita nahi ez, ekarri behar du, pues, bueno, halako, ezakit, harreman on bat edo Estutasun. Hori da, gertutasun bat edo zerbait, bai. Eta, bai, esan, aipatu. Ez, lehen komentatu duzunean bueno, nola zer sortzen den herritarren edo aipatu behar dut ere, izan dugula, bueno, gure oposizioan, oposizioko alderdian, honen aurkako jarrerak. Ez dakit ongi zergatik, nik uste dut dela kontra egiteagatik, edo gure antitesia direlako, baina bozkatzen dugunean Anameren gastua, dira 1.500 euro, eta hori osoko bilkuran bozkatzen dugu, onartzen dugu gastu hori, haiek horren kontra bozkatzen dute, adibidez. Orduan, badirudi mundu guztia pozik dagoela, baina agian gutxi batzuk ez, baina ez dutelako herritarren parte hartzea sustatu nahi. Argi eta garbi. Bueno, hori ere esan behar da. Bai, azkenean, bueno, zaila da guztion guztiok ados egotea zerbaitetan, baina nik uste dut herriarentzako ona dela. Gainera ikusten duzunean, elkarte guztiek, elizak eta mundu guztiak parte hartu duela, ez dakit. Eta adibidez beste herrietan halako eredua jarraitzen dute ere? Bai, hasi zirenean hori ahaztu zait aipatzea, bai. Hasi zenean duela 5-6 urte honekin, baita ere, harreman naturala dago, Artasoa, Obanos, Gares inguruko herriekin, eta herri horietan ere hastekoak ziren halako dinamikekin, halako prozesuekin. Gaur egun ez dakit ongi nola dauden, bakit Obanosen egiten dutela, baina bozka. Ez dute egiten halako prozesu bat. Bueno, beste modu bat da, baina, bueno, beste modu hau dela, ezakit, herriko jagoa eta beste balore batzuk biltzen dituena, ez? Adibidez, bai, eta ere onurak dituela, adibidez, elkar laguntza eta bar, materiala merkago erosteko, eta bar. Bai. Egon zen, nik parte hartu nuenean, frontoia konpontzeko prozesu hartan, 2022an, uste dut. Aurkeztu zen, badugu, herrian egiten dugu urtero nazioarteko musika jaialdia. Eta etortzen dira, musika klasiko musikariak mundu osotik, urtero, ja darama 20 urte edo. Eta adibidez, badago elkarte bat dela musika jaialdiaren lagunak, horiek aurkeztu ziren, baina ez zuten dirurik eskatzen. Eskatzen zuten zen herritarren parte hartzea musika jaialdiaren antolakuntzan. Laguntza kartelak jartzeko, laguntza sarrerak saltzeko, laguntza inguruko herrietan propaganda egiteko, halako gauzak. Auzolana edo herrilana? Hori da. Orduan ez da bakarrik
dirua. Horrek demostratzen du ez dela bakarrik dirua, dira gauza asko. Eta kasu horretan adibidez zer egin zenuten zuek udal bezala. Ze beraiek eskatzen zuten herriaren laguntza, eta zuek zarete udala, naiz eta herrikoak izan, nola zabaldu zenuten haien beharra herrikoetan, herrian? Ez, hor, prozesu horretan parte hartzen ari ginen talde elkarteen artean, hor adostu zen, hainbaten artean, bakoitza bere kolektiboan edo bere inguruan, bere sarean, bilatuko zituela laguntzaileak musika jaialdiaren egunetan laguntzeko eta hori guztia. Eta bueno, atera ziren bolondrez batzuk, eta hori, gero hori, denborarekin berritzen joan behar da, ze, bakizu, jendeari aldatzen zaio bizitza, gogoa eta dena delakoa. Baina, gero, udalak aparte badu bere diru laguntza musika jaialdiarentzako, baina diru laguntza hori da, musikariei landetxa edo hotela ordaintzeko, edo jaten emateko, edo kartelak ordaintzeko, eta hori. Gero, behar zen, lan eskulana esan dezagun, egunean bertan sarrera saltzeko, edo joateko ez dakin ora kartelak jartzera, edo lako gauza. Bale. Eta, ja bukatzeko galdetu behar nizuen, ea halako dinamikin jarraituko duzuen, gutxienez zuen esku baldin badago? Zalantzari gabe jarraituko dugu, eta Anamerekin jarraituko dugu. Ikusten dugun merezi duela, herritarrak pozik daude, lortu dugu halako komunitate ikuspegi bat, jendea ez doa borrokatzera berearen alde, baizik eta horrek eragina dauka elkarbizitzan, eragina dauka guztian, ez? Eta, bueno, hori, funtzionatzen duten gauzak, mantendu behar dira. Bueno, Jon, mila esker zuen eredu hori partekatzeagatik. Zuei, gonbidatzeagatik. Eta herri parte hartzea sustatzeagatik. Mila esker. Eskerrik asko zuei. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta berea esku aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Ostiralean, hodei gehiago agertuko dira goizean. Goizean hodei asko izango ditugu ipar partean eta tarteka euri apur bat egin dezake. Arratsaldean, aldiz, hodeiak gutxitu egingo dira eta kantauri isurialdean zerua ez da erabat garbi geratuko. Hodei multzo batzuk geratuko dira. Araba hegoaldean eta Nafarroa erdi eta hegoaldean hodei gutxiago egongo dira eta giroa argiagoa izango da. Temperaturan ez dugu aldaketa handirik nabaretuko eta haizeak ipar-mendebaletik joko du goizean eta iparraldetik arratsaldean. Bihar, larunbata, giro eguzkitsua nagusituko da eta temperaturak gora egingo du. Behe-lainoa sortuko da eta behe-hodeiak agertuko dira batez ere ipar isurialdean. Goizak aurrera egin ahala desegiten joango dira eta zeruan nahiko garbi geratuko da egunaren amaierara arte. Horrez gain temperatura gora egingo du. Balio beroenak 26-27 gradu zentigradoko inguruak izango dira kostaldean, eta 30 gradukoak ingurukoak barnealdean. Haize ahula ibiliko da, eta goizean ipar ekialdetik finkatuko da. Igandean aldiz, temperaturak gorakoak bideari eutsiko dio. Egun sentiko behe-lainoa desegin bezain pronto oskarbi egingo da egunaren gainerako orduetan. Hasieran haizea ahul eta aldakor ibiliko da, goizean ipar ekialdetik finkatuko da. Temperatura maksimoek igotzen jarraituko dute, iparraldean erdiko eta hegoaldeko zeinbat puntuetan. Lurraldearen erdiko eta hegoaldeko zeinbat puntutan 35 gradu zentigradoren bueltan ibiliko dira eta kostaldean 30 gradu zentigradora hurbilduko dira.
Hau izan da dena gaurkoz, mil esker zuen arretagatik eta hor egunez egun egoteagatik. Bihar ikusiko dugu elkar. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.